Bueno, arrastian ongi etorre, eta estimatzen da, dagoen eguraldiaz, etortzea batez ere. Josebak igual ez da bera aurkezpen handiri, baina, bueno, Joseba Ibarguen goitia, bertakoa, azien zarekoa, eta orduan berak gaurko hitzaldian, jantziko gaitxo pizka bat, bertoko basoaren anuren kontuan, eta beste barik hasiko gara, bale? Bai, ni Joseba Ibarguen goitia naiz, hemengoa naiz, eta, bueno, hasiko naiz aurkezpenarekin. Ni Euskal Herriko Azien Sareko kidea naiz, momentu honetan dinamizatzailea eta lehendakaria ere. Orduan, bueno, nahiko ondo ezagutzen dute gure elkartearen hildoak edo lanak, eta gaurkoan azalduko ditut bertoko basoen onurak gure elkartearen ikuspuntutik. Orduan, bueno, nahiko ikuspuntu berezia da. Hori, eta gero izenburua, hasiak eta futarbolak, herrien ondarea gizadiaren zerbitzurako. Hori da gure elkartearen erregistro partatzaileen leloa. Egiten dugun lana, estrategikoa delako gure gizartea edo gizadiarentzat. Hasiko naiz. Aurkezpenaren eskema, azalduko ditut orain labur bilduz gure elkarteko hildoak edo, gero bideo didaktikoa ikusiko dugu, hemen Plentsa telebistan egindako bideo didaktikoa, aldatutako bienestasuna garrantzia azalduko dut, gainetik ere, oinarrizko kontzeptuak eta ezagupenak, gero gure baso proiektuak, gure elkarteak dituen baso proiektuak, eta Plentsean ditugun proiektuak ere. Orduan izango da gure horko aurkezpenaren egitura edo. Gure elkartearen helburu orokorra da nekazal bienestasuna alde lan egitea. Bai barazkiak, bai zerealak, bai frutarbolak eta bai baskalekak berreskuratzen ditugu. Eta horretarako gure helburu zehatzak edo dira ikerketa egitea, kontserbazioa, informazioa ezabatzea eta erabilera sustatzea edo balioan jartzea. Hortarako gure lan ildoak dira, hazien eta frutarbol hortuen kudeaketa, induzketak, prospekzioak, ikerketak, gero apurbete sartuko ditu zentzu diren lanak edo, kontserbazio eta ugalketa, hazi eta frutarbolena, bata da sexuala, ugalketa sexuala eta besta da sexuala, eta gero balioan jarria, gure baserritarrekin berriro merkatuan sartzeko. Aurten 25 urte bete ditu, eta, bueno, nahiko, heldutasunera heldu gara. Hemen argazki batzuk, orokorrak. Ikerketa. Zer egiten dugu gure ikerketetan, egiten duguna da gure baserritara joan eta gure baserritarrekin elkarrizketak egin. Hori da, egiten ditugun batez ere ikerketan hasierako pausua hori da, gure baserritarrekin hitz egitea. Hartu emanak eta izatea, eta haien jakituria eta ezagupenak berreskuratzea. Eta aldi berean ez bakarrik ezagupenak, baita ere material biologikoak, hasiak, kimak, adarrak, gero txertatzeko eta frutarbolen biderkaketa egiteko. Gure ikerketen ondorioz, labur bilduz esan dezakeguna, gure Euskal Herriko nekazal munduan daukagun laburpena, hau esan daiteke. Alde batetik baserriaren ondoan hortua, barazkiak ekoizteko, erapurbet urrunago soloa, eroia handiagoa, eran izuzkitzan ikusiko dugune diseinuan soloen ideia, badago nolabait barazpatuta edo. Basoa, gaurko gaia, eta gure kasuan ere itsasoa, baina, bueno, eta gure arbasoentzat hori zen osatasun bat zen hori, unitate bat zen, ez zegoen manatuta, baina orain gure gizartetik ikusten duguna da hori manatuta edo nolabait isolatuta, baina gure baserritarrentzat dana lotuta dago, edo behintzat zegoen, orain ja gero eta gutxiago.
Hau da, izan dezakegu nolabait laburpen gure elkarteak ikusi duen ezagupenen laburpena. Gero, kontserbazioa, bigarren helburua, ez? Kontserbatzeko, badago kontserbazio exitu eta in situ. Exitu da, oskailuetan. Hau, Olarizuko lorategi botanikoan, Gasteizen daukagun egoitzan nagusian, han daukagu gure hasibiltegi nagusia. Gero badaukagu beste hasibiltegi txiki bat Debak Gipuzkoan, eta beste txiki bat Seberion, Bizkaian. Momentuz, 500 varietate, barazki varietate eta zereal hasi varietate. Bai zereal, bai barazki eta bai baskaleka ezberdin ditugu gure hasibiltegian. Gero aldi berean ere, kontserbazioa egiten dugu gure frutarboleak kontserbatzeko egiten duguna da gure frutarbol mintegietan. Momentu honetan, Euskadi mailan gure elkartea da frutarbol mintegi bakarra. Bai, ez dakit, zoritxarrez edo zorionez, baina ez da, guk egiten dugu prozesu osoa. Ez bakarrik saldu, edo saldu ez banandu, baita ere egiten duguna da hori, bai oinak edo patroiak ekoiztu edo lortu, txertatu, mantendu eta gero horiek banatu gure zaindariei. Eta gero baita ere, dauzkagu beste 11 plentxako hortu izena berez da frutarbole referentziako hortu didaktikoa. Azaian, Laudion bi, Amurrion, Okondon, Orduñan, Izkin bi, Balderejon, Laguardian eta Plentzian. Eta orain gaur bertan egon gara Zaraten Gorbai aldean, Araban, beste bat sortzeko hori, negoziazioetan. Eta guztira, frutarbolen kasuan 1500 varietate edo sarrera ezberdin ikertu ditugu. Orduan, 500 gehi 1500 guztira gutxi gara bera 2000 sarrera ezberdinekin egin dugulan, momentuz. 25 udalerritan. Hau da Gasteizen daukagun frutarbol mintegia, hemen ikusten dira lerroak, 2500 oin edo patroi dauzkagu hemen, gure frutarbolen biderkaketa egiteko. Irailean 1030 frutarbol txertatu genituen. Orduan, hemen egiten ditugu gure lanak, frutarbolak biderkatzeko. Beste aldean daukagu gure hortua, hasia biderkatzeko beste hortu bat. Olarizun, Abetxuko auzoan Gasteizen. Hau da Berriuendako mintegia, baita ere beste 2000 oinekin, patroiekin, ikusten dituzu lerro, luzeak, 100 metroko lerroak dira, ia 500 patroiekin, gehien bat zagarrondoak, gereziondoak, madariondoak eta melokotoia, mertzikondoak. Hau da, irailean egin genuen txertak eta auzolanean egiten dugu, eta etortzen dira gure baserritarrak eta ikastera, ikustera, Egon ginen agian 20 pertsonan laguntzen eta ikusten, batez ere, baserritar zahar asko etortzen dira ikustera bakarrik, ikasteko zenolako teknikak erabiltzen ditugun, ugalketak egiteko, ugalketa sexualak egiteko. Hau da begi txertaketa, irailean egiten den txertaketa berezi bat. Oso azkar egiten da. Eta gero kontserbazioa egiteko, in situ egiten duguna hortuetan, hasi zaindari proiektuak eta frutarbol zaindariak. Guztira momentu honetan 1100 bazkide baino gehiago gara, elkartean. Eta gehienak zaindariak dira. Zer esan nahi duzu, zaindaria bezala? Zer esan nahi du? Zaindaria dira berez, haien hortuetan gure varietateak, gure elkarteak lortutako varietateak egiten dituzte, kontserbatzen eta gero batzuek berriro bueltan ekartzen dute elkartera. Gure zaindarie badago balkoietan dauzkatenak, haien lorontzitan, eta handienak izango ditu 200 hektaria baino gehiago. Zerealekin, patatekin, eta tartean hektaria batekoak, 100 metroko hortu batekin, bakizu. Aniztasun handiko zaindaria ditu, oso ezberdinak oso,
bai zaharrak, gazteak, eskoletan ere, parke naturaletan ere, bueno. Eta gero, 3. helburua da hori da, jendartagatzea, divulgazioa egitea, bai gure zaindarien bitartez, itxaldietan, daztaketetan, erregistro partantzailetan, eta egiten ditugu eskoletan, udaletxetan, hainbat lekuetan egiten ditugu horrelako formakuntzak eta aholkularitzak, nolabait. Itxaldia, soketan hau da, gatikan orain urrien egin genuen azoka, egin ginen azoka honetara, eta orain ikusiko dugu nahi bauzue bideo bat, bideo didaktiko, hemen PTB-rekin egin genuen duela 10 urte. Gizon eta emakume nekazariek duela 10.000 urte hasi zuten inoiz egindako berrikuntza proiekturik handiena. 100 belaunaldiz gidoi idatzirik jarraitu gabe inguru aldakor batean, intuitiboki baina era koordinatuan, planeta honetako jendea elikatzen duten laboreak lortu dituzte. Adibidez, Teostil izeneko belarra ereitearen ondorioz, kolore eta forma askotako artolandare sendo eta ikusgarriak sortu dituzte. 3.500 erabilpen ezberdin dituzten 75.000 barietate lortu arte. Beste landare txiki bat landatuz gaurko garia lortu zuten. Eta gaur dauzkagun 100 patata barietate, 1000 urtez basapapa ereitearen fruitua da. Ez dugu ahaztu behar, oraindik gaur egun gizakiarentzat elikadura ezinbestekoa dela, eta aberastasun honek etorkizunerako aseguru tinkoa dela. Anistasun honi esker, arabarrek pinta arabarra bezalako indabagoiztiarrak erein ahal dituzte, izoztuko ez direnak. Gipuzkoarrek lurzoruko ezetasunetik iesi egiten duten paluko babarrun tolosarrak dauzkate, bajuak nekez lehortuko zitzaizkien ordea. Letxuga ilunei esker neguan ere posible da baserriko letxuga jatea, eta kaspino gariari esker zeliakoek ogia jan aldute arazorik gabe. Indian nekazari askok 10 barietate arroz edo gehiago ereiten dute. Heldutasun unea ezberdina izateari esker, ustalana 2-3 hilabetetan banatu aldute. Etiopian, 80. hamarkadako gosetea areagotzearen faktore garrantzitsu bat zera izan zen. Lehortera ondo egokituta zeuden barietateak eta laboreak landatzeari utzi ziotela. Baina nekazaritza aniztasuna mantentzea ekosistemak zaintzearekin oso lotuta dago. Zabandoko garigorriak, basabelarrak edo belartzarrak garaitzen ditu beti. Bere altuera dela eta berehala gainditu eta itotzen ditu. Beraz, herbizidak erabiltzea ez da inolaz ere beharrezkoa. Zereal soroen uniformetasunak era ankerrean eragin die galaper eta mirotz urdinei. Lehen zereal ustalana, uztailan, abuztuan eta inoiz irailar arte luzatzen zen. Barietate berantiarrak ereiten ziren, eta abuztuaren erdialdean ere, soro ugaritan garia jaso gabe zegoen. Gaur egun ez da horrela, eta garitzetan jarritako kabietako galapertxitoak erruz hiltzen dira uztamakinen hortzetan. Baina horretaz gain, barietate hauen inguruan, tradizioak, jaiak eta plater tipikoak daude. Azken batez, sustraiak dituen baina ahazten ari garen kultura. Euskal Herriko jairik zaharrena, Elbarte ogiaren jaia zuzen ere, labore berezi bati lotuta dago. Abetas de Sangüesa plater tipikoa, baba txiki horiekin bakarrik presta daiteke. Gaur egun, bioanistasuna era askarrean galtzen ari da. 1859an idatzitako gari barietatei buruzko gidaliburu batean, Espainian 1300 barietate aipatzen ziren. Aldiz, 1986ko barietate komertzialen zerrendan 157 baino ez. Grezian, 40 urteetan garien 40% galdu da. Indonesian, 1500 barietate arroz galdu dira 15 urtetako epean.
eta gaur egun arroz soroen asaleraren 75%an ama berdina duten barietateak daude. Amerikako Estatu Batuetan landatzen den patataren 75%a soilik 4 barietateei dagokie. Elikadura eta nekazaritzarako mundu elkartearen esanetan, 1909 urteaz geroztik munduko laboreen anistasunaren 75%a galdu da. Mundu mailan gertatzen ari den prozesua da. Merkataritza arauek bultzatuta, garapenerako laguntzaren inguruan kontzeptu okerrak direla medio, legeek jarritako oztopo eta mugen ondorioz, landaremutik izandako emigrazioak areagotuta, hasi enpresa handiek biziki lagunduta. Baina atzerabiderik duen prozesua da aldi berean. Nekazaritza anistasunaren alde lan egiten duten elkarteek barietate hauek eskuragarriago jartzea lortzen badugu, nekazariek produkzioa diversifikatzen badute, sukaldariek haien balorea azpimarratzen badute eta kontsumitzaileok baloratzeko gai bagara prozesuak atzera egingo du. Horretan gaude batzuk. Baserritarrek urteetan landu eta hobetu dituzten hasiak gai preziatua dira enpresa handientzat. Batzuetan, nekazariengandik hartu eta apenas aldaketarik egin gabe, enpresak haiek sortutakoak izango balira bezala erregistratzen dituzte eta eskubide esklusiboak lortuta merkaturatzen dituzte. Dirutza lortzeko jokaera seken honi biopirateria deitzen zaio. Basmati arroza edo enola indabaren jabe egiteko biopirateria gertaerak izan dira azkeneko urteetan. Duela 10 urte, Australiako barietateen gaineko eskubideak arautzen dituen bulegoak aitortu zuen Latinoamerika, Hego-ekialdeko Asia eta Australiako aborigenek erabiltzen dituzten hainbat barietateren gaineko sorkuntza eskubideak eman zizkiela enpresa pribatuei. Honi aurre egiteko barietateak ezagutzea beharrezkoa da. Bioanistasuna erregistro parte hartzaileak tresna interesgarriak dira. Ekimen publiko honetan, barietatearen ezaugarriak azpimarratzen dira, eta jabego komunala eta egoki erabiltzeko eskubide libre eta irekia aitortzen zaio. India, Nepal, Filipinas, Txina, Kenia eta Peru bezalako herrietan arrunta izan arren, Europako herri batean egin den lehendabiziko tokia Euskadi izan da. Hasi-trukea eta bioanistasunaren kontserbazioa elkar lotuta daude. Landa eremuan betidanik eman da, eta uztari eutsi eta hobetzeko tresna bezala irauten du gaur egun. Baserritarrek dioten bezala, hasiak auzokoekin trukatzen ditugu hobetzearren. Auzokoekin egiten da adiskidetasun lotura tartean, baina baita ere arriskuak gutxitzeko, jada landarea eta emaitza ezagutzen dituztelako. Praktika honek, nekazariek bioanistasuna konpartitzeko eskubidea oso barneratuta dutela eta barietateen jabego komunaz ere sinestarazita daudela adierazten du. Antzineko ohitura hau, hasi-trukea, egun ekintza klandestino bihurtu da. Bideo honek oso ondo azaltzen du elkarteak edo landatutako bioanistasunaren garrantzia oso ondo laburtuta dago eta bai, gero badaude beste elkarrizketa batzuk ere, hor betena txokon egin genuen registro eta topaketa hau eta izan zen orain esanduko dut. Baina bideoan ikusi ditugun pertsona eta ez, eta momentu batzuk oso bereziak izan ziren. Hemen daukate bideoan dagoena, baina espa ere jarri baita ere. Hemen adibidez ikusten du bioanistasuna, ez? Gure basoetan dagoen bioanistasun ereduak edo. Alde batetik eukaliptuak, eukaliptuen monokultiboa, ez? Berez eukaliptuak eman daitezke beste baldintza batzuetan, ez? Eta beste diseinu eta beste eredu batzuetan, adibidez Brasilen edo
edo Saharan edo haude oso eredu interesgarriak eukaliptoekin ere. Berez eukaliptoa ez da txarra, da eukaliptoaren manejoa, ez? Eukaliptoarekin egiten ditugun gauzak. Eta gero beste aldean, orain irailean, Nafarroan ikusi genuen Gaztainondo gaztaindi bat, dago eskerraldean, eta gero ikusten da Gaztainondo ziku bat, eta hemen aldi berean badaude bai ahabiak, ahabi basatiak, ez dira ikusten, zoritzarrez, txillarra, brezo, hemen lore arrozekin, iratxeak, eta ez nolako, ez da zuna bakarrik zuait, hildako zuait baten. Ikusteko ez, nolabait bi ereduak edo ez, bi anestazunaren bi ikuspuntu edo bi kudeak eta muturrak edo ez, zen daitezke. Bideoan nahiko ondo ulertu baldin baduzu eta entzun baldin baduzu, oso ondo azalduta dago. Zurreten kontra, moldatuta daude, aldaketa klimatikoari aurre egiteko egokituagoak, zapore eta kulturalki ezagunak eta errezetak eta ondare kultural ere, ez bakarrik biologiko, baita ere ondare kultural bat da. Eta hemen adibidez gaztain egurrarekin egindako ateak edo ez, erabilpenak anitza dira. Ezaugarriak baitaren gure nekazariek horrela ere aukeratzen dituzte zeintzu diren haien nahiak, beharrak, zeintzu diren haiek nahi dituzten ezaugarriak, merkatuak jartzen dituzten beste ezaugarriak edo baritateak edo gure elikagai, azkenean da elikadura zuzenatasuna lortzea, gure mintegia, nekazaritza tradizionala eta ekologikoa gure ingurunarekin bat egiten du, Gero aldi berean Europa mailan Let's Debate Diversity elkartean gaude, Europako Azien sarean. Beste bat falta da. Eta gero estatu mailan resembrando e intercambiando redes semillas, da estatu mailako Azien sarean sartuta gaude. Eta orain hasiko naiz gure elkarteak dituen baso proiektuekin. 2014ean Gaztainondoekin hasi ginen, baso eta muga ez da oso argi gure ustez behintzat, zein da baso eta osolo eta hortuaren artean dauden mugak eta erlazioak, baina nolabait esan da, aukeratu dugu irizpide hau izatea frutarbolak eta Gaztainondoak gehien bat, Gaztainondoekin hasi ginen ikerketak egiten, elkarrizketak eta gure baserritarrekin 2011an, baina landaketekin hasi ginen 2014ean. 2014ean Laudion egin genuen Gaztainondo eta ahabi landaketa bat, gure lehenengo ideia zen boletusekin egitea, baina oso zaila zen horrelako proiektu bat garatzea, eta orduan erabaki genuen errazagoa zala eta ahabiekin, arandanoekin lan egitea. Eta gero apila izen hasi ginen 2018an, 2 hektariekin, gero Plentsako baso jangarria, eta orain Nafarroko gobernu, iaz hasi ginen Nafarroko gobernuarekin Gaztainondoi buruzko ikerketa batekin. Beraz, Gaztainondoen kasuan, Karrantzatik Aezko oraino lan egin du. Baia Kantabriatik Aragoiraino egin du, lan egin du. Beraz, gure elkartea duen Gaztainondoaren argazkia edoz nahiko, esan dezakegu nahiko kompleto dela, Hau da Laudioko baso experimentala, Orozko eta Laudio artean da mugan oso lursail aldabatxo baten egin genuen landaketa. Ahabiekin hau zen duela 6 urte. Egin genuen udaletxearekin eta bertoko pertsona batzuekin. Baina, arazoak izan genituen hartzaiekin. Hau apilaiz, apeianiz, Arabako mendialdean, Izkiko parke naturalean, hau hasieran egin genuen hasierako bileran, beti proiektu parte hartzaileak dira, bertako kontsejuarekin,
bakizu Araban dira kontsejo administratiboak edo kontsejoak, berez basoak, lurra eta ura kontsejoarena da, ez udaletxearena. Auzoak, berez auzo edo hemen Bizkaian edo Gipuzkoan izango litzateke auzoa. Kofradia. Agian denago kofradia izan daiteke. Lurrak kudeatzeko beste eredu bat. Lur komunalak, ez? Lur komunalak dira, bai. Hora baita esan da komunalak, bai. Eta gero, kontsejuarekin, parkeko teknikariekin, baso zainekin, eta gure elkartearekin, egon ginen, diseinua egiten. 11 hektaria terdi daude, gaztainondo motxekin, 300 urte baino gehiago dauzkaten gaztainondoak, eta bueno, han ikusten da, ez? Honek izango ditu 300 urte baino gehiago. Oso zaharrak dira eta oso handiak. Eta bueno, ja martxan, egin genuen berriro ere gaztainondo motxak, berez da gure esaten diogu honi Apellanizgo eredua. Gero orain Nafarroan ere egiten ari dana, eta segurazko orain Gorbei aldean gaur egon gara hitz egiten Gorbei aldeko beste kontseju batekin, eta hektarea batekin hasi ginen, eta orain beste hektarea bat egingo dugu. Eta egiten dituzue motzak, holan? Motzak eta gero landaketa berriak egiten du. Eta motza izatek zea pantalla bat, hori izan gero behiak eta behorrak eta sartzeko beste kudeak eta eredu bat, bai egurra, bai gaztain fruitua lortzeko, piketeak egiteko, bigak egiteko, lata egiteko. Bai, da berez animaliak, basoa, egurra, labur bilduz. Egurra eta gero gaztainak, ekoizteko. Orduan ziren oso sistema komplexuak eta oso zaharrak, hauek, 300 urte baino gehiago izango dituzte landaketa hauek. Eta lehen aipatu duzu abia, badago bertoko abi bariaderik? Basatia bada. Bai, basatia bada. Bizkaian bai? Bizkaian bai, gutxien izauten ditut, bai. Bizkaian, Araban, Nafarroan. Bai. Eta berez ematen dira gaztainondo da belekuen. Behar dute lur azidoa eta drenauta, areak edo izatea. Orokorrean ez, horrela hauen ditzen dugu hauek dituzten beharrak. Urran adibidez Nafarroko proiektuekin hasiko gara. Laudioko argazki bi edo bat, Apellanizgo beste bi argazki, baina Apellanizen egin ditugun gauzak dira festa, ekoibilbide inklusiboa, dastaketak, formakuntza parte hartzailea. Jorga. Bai, urtero Apellanizera gutxienez, gure formakuntzetara etortzen dira 300 pertsona baino gehiago. Festara etorri ziren 3.000 pertsona baino gehiago. Bai Parraldetik, bai Galiziatik, Kantabriatik, Buruetik, Navarratik, Erriosatik. Bai. Baina, bueno, bestela ez aspertzeko, zaituko nez apur bete ez. Urran, egon ginen urran oso gaztaindi berezia ikusten, Amezkoa bajan, oso leku polit baten, hango hartzai batekin, Xavier, oso gizon berezia, eta gaztaino baten azpian egon ginen hitz egiten, alkarrizeta egiten, argazki agertaratzen, argazki hau izan zen egin genuen duela bi aste bai. Eta orain Dona Marian, aurreko astean egon ginen Dona Marian eta Don Esteben, Nafarroko gobernuarekin eta baita ere Bertizgo jauregian, barne formakuntza baten egon ginen gobindatuta, beste guztiak ziren gobernuko teknikari basozainak, teknikari ingeniariak eta ikerlariak, eta gure lana Nafarroko gobernu izaten ari da, Nafarroko hori kontsejuetan eta baserritarrekin, gaztainondoari, bertoko gaztainondoi buruzko ezagupenak eta jakituria berreskuratzea. Aurten eta iazko proiektuarekin, ia 20 pertsonekin egon gara hitz egiten. Grabatzen ditugu elkarrizketa, transkribapenak egin, txostenak
Eta baita ere, hemen dauden teknikariai, gure ikerketetan topatutako gauzak, baita ere, erarazten dizkiogu, ez? Eta, Dona Maria, egon ginen bertoko gaztainoak ikusten, hau beste landaketa experimental batan Dona Marian ere. Orain Nafarroan behintzat ikusten da interesa dagoela horrelako landaketetan, baita ere aipatu zuten urritzen landaketak adibidez. Eta, honekin erlazionatuta baita ere egon ginen aurten, etorri ziren Nafarroako gobernuko ordezkariak, teknikariak, Bizkaiko Aldundiko teknikariak, baso teknikariak, eta Arabako baso teknikariak apianizko proiektua ikustera, eredu moduan. Adibidez. Orain ikusten da, badagoela, pentsate zeo zer, mugitzen ari dela. Somatzen da. Hau eugin adibidez, bertakoan, hauek dira kontsejuko beste ordezkari gazte batzuekin, eta hauek ere egin nahi dute eugin, kinto real ez dakite ezagutzen duzuen. Horreaga ondoan eta beste landaketa experimental bat, eta haiek dituzten gaztain ondoak ere berreskuratzeko proiektuak ideiak dituzte. Eta, pizkanaka, gure laguntzarekin, zeo zer lortzen zaituko gara, eta zaituko dira. Eta gero hemen plentxeak, orain, saltuko ere plentxean egin ditugun gauzekin edo ekimenekin. 2011an hemen egin genuen erregistro parte-hartzaile komunala, bideoan ikusten dena, Europa mailan lehenengo aldia izan zen, Latinoamerikan, Asia eta Afrikan egiten dira, baina Europa mailan segurazki izan zen lehenengo aldia. Zer da, registro? Erregistro parte-hartzailea, berez da ekimen publiko bat, bertoko ondareak, edo hasiak edo balitateak, izadiaren hasierako diapositiban edo, filmien ikusten zen lelo hori beti esaten dugu. Etortzen dira nekazariek agatzen dituzte haien varietateak eta nolabait da legalki edo froga bat izateko erregistratuta dagoela. Berez legalki, berez ondo egiteko. Legeak esaten duten bezala egiteko, oso zaila da, oso arestia eta gure baserritarrek ezin dute horrelako erregistrorik ez. Ekin egiten duzu pirateo. Zaretzen gara bintzat bai. Hori zemutzake pirateoren kontrako... Hori da, biopirateoaren aurkako, bai. Erregistratuta dago, orduan, ezin dunik hartu, honek erregistratu dauka... Baina gero hortarako abokatu ona behar ditu, dirua hortarako, eta ez? Orduan, bintzat da, saiakera bat, edo, ez? Latinoamerikan, Afrikan eta Asian garatzen duten, hori, tresna edo, ez? Berria ulertu da. Ekimen politiko da, bat da. Erregistratzen dute multinazionalek edo hori, erregistratzen dituzte hasiak, norberak ez da izan esan. Erosi gara esateko beti, hasia hori, zuk esazteko. Eta horren kontra, zuek egiten duzuna da, legalki zaiotu hori zabaltzen edo, gueta moten edo. Bai, behintzat horrelako pausuak edo saiatzen edo behintzat da irakimen esperimentalak. Gero epaitegi baten erabilgarria edo ez, izango dena da ez, hori ez dakik. Esan dute, legea arrisku bat badagor, nola bai, oso batek esan dute hori ez da... Orokorrean Europa maila, estatu mailan dauden hasi legeak privatizazioaren aldekoa dira. Teorikamente hemen debekatuta dago partikularki hasiak trukatzea, ezta? Bai, legez hori debekatuta dago. Ilegala da, horrelako gauzak egitea. Ezin ditugu gure auzokidei edo lagunei hasiak. Berez, estatu Espainiarren hasi legeak hori debekatzen du. Erosi egin behar dira. Bai, berez registro sanitario registratuta egon behar da eta hau eta bestea. Eta erregistratuta baldin badau, kartzela zigorrak egon daitezke, eta ez baldin badau erregistratuta izun handiena do 400.000 euro. Bai.
Egon dire, kasuak Nafarroan eta? Bai, eta Gaztela ere, eta bai, Zigorra esan montetik, zuke erabiltzen baduzuz, erabiltzen baduzu hasi bat, erregistratuta ez dagoen ofizialki, ez? Bai, ez hori da zigortuta. Ezin duzu ere indozen gauza. Hori da. Zuretzat egin bai, baina beste ematea ez? Bueno, beste, bai. Bai. Hori da, gure baserritarren eskubide bat, ez? Badago hainbat nazioarte mailan hainbat hori tratado eta horrelakoak, baina berez dazkagun legeak hori diote. Bueno. Eta egin genuen lehenengo erregistro parte-hartzailea, ja egin ditu 6 gehiago, baina lehenengoa plentxan izan zen. Hemen bertan, gela honetan, egin genuen baita ere asamblea orokor bat, eta hasi izan dairien topaketa bat, 2012an, bideodidaktikoa ere 2011an egin genuen, eta gero, ja, hasten dira, ez? Horren emandako pausuak, ez? 2008an zeratu ginen landaketa do, ez? Futarbolakona ekartzea, baina justo etorri izan konfinamendua eta ezin esan genuen, ez? Egin. Gero, ja, aurten, 2008 batean ekarri genituen futarbolak eta izuzkitza, ez? Baso jangarria, plentxako herri-lurrak elkartearekin, noski? Hemen proiektu honen bultzatzailea eta motorra plentxako herri-lurrak elkartea da. Eta, bueno, eta egin genuen landaketa, ez? Gure elkarteak emandako futarbolen, ez? Landaketa, beste, bueno, ikusiko ditugu orain argazki batzuk ere, Gero institutorekin tailer bat egin genuen ere, eta landatu, gehien bat landaketa institutorekin, eta gero bilerak egin ditugu institutuko irakasleekin. Hemen apirilean egin genuen ez, futarbol landaketa institutorekin, eta elkartearekin, handa ikusten da Jesus eta ez, eta ikasleekin. DBH, ez, edo batxillergo, ez, ikasleak dira. Eta gero abuztuan egon ginen, egon zen Marta, eta ekarre genuen gure elkartean daukagun aditu Gaztainoan Gaztaino eta futarbolen aditu bat, Efren Martin, eta etorri izan apurbeti ikustera zenolako baldintzetan euden eta zenolako planifikazioa eta egiteko. Eta hau dira futarbol, 2022an landatuko ditugun futarbol batzuk edo zagarrondoak ez, zagarrondoak dira, nahiko ondo ez, egukitu dira utxitako bankal horretan. Eta hori da Efren, abuztuan. Eta gero nolabait orain hitz egindako edo guk gure ikerketetan gure baserritarrekin hartutako edo jakiturien laburpentso edo ez, txiki bat, hau izan daiteke, ja maitzeko. Beti lanatutako espezie eta barietatu ugari izatea, hori da ikusten dugun eta egiten zutena, gaztainondoekin, aritzak, pagoa, zagarrondoak, gresiondoak, fruta txikiak, gero beti ere abeltzaintza ez, abereekin beti inguruan, ardiak, saldiak, behiak, txerriak, ez? Zerriak, saldiak. Bai. Eta bas animalien naiztasun handia, hegaztiak, ezaguzarrak, intsektuak, beti ez, sisteman oso, ez? Oso komplexuak. Basalandaren aniztasun handia ere, ikusitakoa ez, Gaztainoetan adibidez, iratzeak, gabeak, garratzak, txiarrak, onjoak, eta gero manejua, baseran egiten dituzten mintegiak, landaketak, inausketak, txertaketak, haien prozesu eta ezagupen oso komplexuak zituzten, eta bueno, oso interesgarriak eta erabilgarriak izan dituztenak, ez? Orain berriro ere martxan jartzeko. Eta gero, erabilpena, egurra, altzariak, tresnak, ikatza, medizinalak, baska, garrik batzuk aipatzea. Eta beti horreka mantentzen eta behatzen hori dira haien
oinarrizko pausuak edo, ez? Agarratzak zer dira. Agarratzak, agraz, ugaspina, arganzón, eskualde eta badea groseia silvestre, bai. Zuria, gorrizkak. Eta hori, eta listo. Etxe gara bera. Bueno, diseinua, izuzkitzan edo zegoen soloen irudikapen bat edo behintzat egitura orokorraren nola baita dakizan esaten den diseinu hori ikusita, Martak egin zuen diseinu oso polit bat, nire ustez, ikusteko zenolako erastunekin, zelan egiten ziren espezie ezberdinak, eta horri lotuta egin zen diseinua. Elkarteko kidea daude, eta auzolanak egiten dira ere noizbehinka, mantenimendua egiteko, eta interesa baldin badago edo, gehien bat landaketa egin behar da orain otsailean, eta gero ongarriztatzea, eta desbroseak egitea, agian txertoak ere egingo ditugu, ez dakit. Eta nahi izan ez gero, lantalde bat dago hemen elkartean, eta ez dakit, datorren agian zui, osea... Ez, kontua da, guk antolatu ditzen dugu jakinuz, egienok ez, auzolana. Orduan, abizatzeko normalen egiten dugu posta elektroniko. Inor nahi badu jasotzea, posta elektroniko, gero bestai, pertsu baten hemen iztea da. Aprobetxaute igual lehen komentatu dugu, datorren hitzaldia, datorren hilan, lehenengo asteazkenan okerrik ez bada, izango dira komunitate energetikoak, baina egingo dugu bilera zabala edo, gu juntatuko gara, eta nahi hauenak etortzea dauka. Bost erdizietan, hemen. Komentatzeko zer egiten dugun urtean zehar. Zan nahi dute libre da eta lasai asko etorri, parte hartzen. Bai, bost erdietan, zazpiretan hitzaldia, hemen berton, bost erdizietan bizat komentatu zer egiteko asmoa, zer okurretzen dagoen egitea. Ulertzen ez da, libre, kompromiso berik. Edo aportatu, edo pasta batzuk ekarri. Vale. Dena den, izan mauzue, guk badaukago helbide zerrenda bat. Inork nahi badu bere posta elektroniko bat gehitu, prest, apuntatu, eta abizatuko nuke, ez dakit otzailan ez dakit zer, ez dakit zein domekatan, egingo dugu garbiketa, edo auzolana, libre etortzea. Gulertzena, gure plana hor dauzen lur komunalak, publikoak, udaletxea eta nora direnak, denon artean bizka bat horrei ateratzea, berreskuratzea bizka lehengo basoa bintzet, eta hor proiektu batzuk dauz, zimentegi batzuk dauz, egiten dugu saiatzen gara ikasleak, institutua eta eskola prest, eta guk ere gure asmoa da jente parte hartzea, eta jende parte hartzea ere ikasle dire. Azken finean hor egingo gana biharretzi euretzako izango da. Eta, egiten diren konvokatoriak, posta elektroniko egingo dugu, eta zuek ikusi etorri edo nahi gozue. Ulertzen da? Horren barnean dago, Martaren baso jangarren proiektua. Hor, aurrekoan Josebak eskatuan udaletxean, aurre eramateko, instituto prest dago hori gauzatzeko, baina, horretarako, honek behar dabe, ze hortik bizi dire, ez dabe egiten hori konsutruk, baita. Eskatuan eskuntzako zinegotzei eta ingurumen zinegotzei, zera bat, diru laguntza bat, eurek institutoko jendea laguntzeko, ikastaroak, zer egin beharra, nola egin behar da, ikasle gero, hori baso jangarri, pizkat gauzatzen. Hori baso jangarri, edo dana dalakoa. Oso proiektu polita, aitzindaria segurazki estatu mailan ere, eta institutoarekin horrelako erlazioa izatea, eta
eta dauden irakasleekin dauden aukerak kurrikulunean sartzeko horrelako edukiak eta gure elkartearen helburuak dira horrelako kontzientziazio lanak eta egin ditugu hainbeste bat herrietan ere, baina behintzat horrelako gai batekin, baso jangarri batekin zuzenean kurrikulunean txaltatzea oso aukera paregabea da eta saituko gara edo alde batetik edo bestetik eta gero aldi berean ere mankomunitatean ere aurkeztu genuen proiektua Uribe Kostako mankomunitatean dauden baserritarren ezagupenak eta hasi eta fruta berreskuratzeko, baina saituko gara alde moduan eta horrelako lanak eta garatzen.